oso importante izan da. Nik uste herrixako eskaketan ebela eta... Ja, inbigeben aurrera pauso bat eta bueno, oso ondo urten da. La procesión del Corpus en el pueblo guipuzcoano de Oñate se celebra todos los años con arreglo a los estatutos de una singular y antigua cofradía instituida para honrar al Santísimo Sacramento. Estos son los 12 apóstoles que llevan su cruz. Desde 1560, los danzantes bailan en la procesión por especial privilegio. Corpus oinateko dantzariek egiten daue prozesio barruan eta gero azkenian prozesio ostian o arratsaldean egiten daue dantza. Prozesio egiten daue bi dantz eta gero arratsaldean egiten daue lau dantz. Dantz honek arratsaldekuak dira dantzariak herriari eskerrak emuten herriak lagundu indaulako aurreko egunetan diruaz da beste gauza batzuaz. En la plaza ejecutan el llamado baile del banaco. Dantzariek beren dantzalaiarekin, herriko plazara iristen diranean, beren dantza bikaina egiten duzte gauza polite benetan. Bi belaunekin Kristoren aurrean nola makurtzen diran, ikustekoa da, alaitasunez betetakoa. Horrela, Oñatiko herriak bene-benetan aita santuen agindu jarraitu eta Corpus Jai egunari eman dio berri zor zaion goralpena. Nik esango neke Corpus eguna eta, Corpus asteburua bea dantzataldian dako, ero bat, ez be, dantzatalde nagusi dozen dantzari dako eta dala urteko asteburu importantiena edo. Txikitan beha askotan prozesioa ikustera urteten ginen, ero, nire kasuan bintzat dantzarixatik, eta gehixen guztekin xetena erosian dantzarixak. Eta gero behin ja, dantzatalde nagusira igotakoan eta ikusitakoan lagunak eta nola azten dian Corpustako asteburu horretan dantzan eta barrutik biziken dozunean, ondion eta berezisa bihurketan da, ez? Bai, gure garaixan, gure garaiko mutikoan dako hori izan, importantiena, Corpusak. Oñatiko dantzak. Egiz izan da, Oñatiko dantzak, ero Corpuseko uneko dantzak, ez baldin badu zen, igual talia esan ez estiuko, ez dakit, nola dan, ez? Baina egisa da horrek, azkenian dakola trakzio moruan, jentia punteiko dantzataldian eta importantia dela. Hainbeste mutil egondia jarraitu daue, eta talde bakarrenetakoa izango da umetan eta nagusitan hainbeste mutil egotia Corpusatik. Beti aipaketan du puntu honetan, beste herritako dantzatalde batzutan neskak hasi diala mutilanak dian dantza horretan parte hartzen mutil faltiatik, ez? Ez olako besteik. Gure Oñatzen kasuan zorionez mutil faltia ez dau, eta ez da egon inoiz biharrik ja mote bestera neskak Oñatiko dantzetan parte hartzen hasteko mutil faltiatik. Orduan gure kasuan bai izan da, neskak aldarrikatu dulako edo gure lekutxo hori guriak dian dantzetan. Dantza herri askotan egiten zian, Donostian bertan be ondio Corpus egunean espata dantza egiten da, baina Oñati dako berezitasunan ere ustez da dantza diala egun urretako bakarra, ez da espata dantza bat, arrundu bat, dala Corpus egunari begira, Samielen kontrapasa eta arku dantzia eta makila eta hori dira Corpus egunian bakarrik egiten dian dantzak. Eta orduan, Oñati daukan ikutu berezi hori da hori, dantza isapei, baina Corpus egunekin ja prozesioekin lotuta. Tania ondixan taldean sartu nitzanean be, zela beste gauza asko moan hola da, eta hola danez, ez duzu asko pentsaiten hortan. Gero egisa da, urte gehiago bertan inala, ikusten duzula, Oñatiko
dantzak ez, gure danonadian dantzatan bakarrik talde erdixa baino gutxuk parte hartzen dagoela ez. Edo beste herri batzutara fate ginean ekitaldi konkretu batzuk itxera eskaketan dozkuenean Donostitik adibidez, etorri bizai 4 talde dantza itxera. Eta normala da moan, herri bakoitzak ebaten dago berantzat berezixan dantzia, eta guretako berezixak Oñatiko dantzak dira. Eta orduan, kasu horri danetan, sekitzun, bakarrik dantzat talde erdik hartuko dela, o erdixa baino gutxu parte ez. Eta gauza horrei danak, gero lehen esatuten dantza korpusetako asteburu luze horretan ikustian zure lana bakarri zala dirua batzia, edo mutiai jaste lagunketia, eta batez beha azkenengo urteetan ikusitza zela inguruko herritxako beste dantzatalde batzuk, zela zizian neskak mutilanak edo zian dantza horretan parte hartzen, da notizia bat irakurri eta beste bat irakurri, gu behar ziginen pentsaiten askotan komentauta daukan gauza bat zen, baina ziginen ja zeixo planteaiten, pauso bat aurrera emun bigabela ez. Gauzak lehen itxizien, hola itxizien, da jarraitu itxizan, hola indiar zela. Beti neusixak gizonezkoak indago eta orduan gizonezkoa itzen zegoia dago. Ni behin baina guzeo, esan do. Egitza da, Oñatiko korpusetako dantzetan betik gizakumiak agertu diela prozesioa. Dena dela, Oñatiko dantza izen artien emakume bazian, Oñatiko korpusetako dantza egiten, baina ez prozesioan bertan. Aparte, erakusketa moduan, exhibizio moduan, personaje bat etorte zanien herrira. En el lugar que fue cuna del fundador de la Compañía de Jesús, la delegada nacional Pilar Primo de Rivera recibe de manos infantiles delicada ofrenda de flores. Después de la visita al santuario, las jerarquías asisten a una magnífica exhibición del grupo de danzas de Oñate, Tolosa y Azcoitia. En estos bailes antiguos y ceremoniosos se halla recogida una de las más puras y mejores tradiciones de nuestro folclore. Oñatiko taldia onzan, gerra ostian, bi hiru beranaldi onzian hor, Alejandro Irizar, Jesus Irizarren txutxinen aitxak erakutzita. Gu Zubilan bizitzen ginen, eta han Zubilan zegoen talde bat, txutxinekin harremanetan jarri zian, eta gure eben, hango neskamutilleri, Zubilako neskamutilleri, Oñatiko dantzak erakustia. 1967. Zazpizortzi. Orduan, eskatu nuzten eri, nola, dantzan erakuzik uste. Orduan, ikaitai komentan otzen, Zubilakoak hau esan dago, eta, hasi mutilakin, eta, hasi, dantza egin mutilakin, sobre todo. Baina, ikusten mutilak ez zala etorten, etorri zela neskak. Eta orduan, egin zaren, neskai erakutzi. Txutxineri konbentzio isauen, eta etorri zen Zubila, eta apunta egin ginen neska batzuk eta mutil bat bakarra. Eta orduan horraz izan oso gaztia ginen. Hasi ginenian, adinak eukiko goen 8 urtetik, 8, 9, 10 urte, 11 urte, tarte hortan. Eta, erakutzin joskun Oñatiko dantzak, Oñatiko danak, Oñatiko bloke dana. Eta orduan, Zubilako kontaktuak eta urteten ginen leku batzutara dantza egitera. Eta dantza egitera Oñatiko dantzak, kastainuelakin eta arku dantza eta bartan danak. Bakarrik diferentzi txiki batekin, baina ondixea dela. Jantzixak, guiten geben dantza pospolin jantzia. Eta Oñatiko dantza badakizue nola dian, baina guk pospolin dantza. Gero ja, 70an izan zanean lehenengo aurren eguna, pentsauta daukain, ja dantza talde bate, ez dakit, hasi lantzen dantza talde bat formaiteko, ez? Noiz arte egon ginen Oñatzeko dantza egiten, bitin bat mutilak ikasi arte. Oñatzta hasi zanean, orduan erakutzizaten mutilari. Ez que pentsatu buruti esakun pasaiten, hori ez ala naturala. Hori ikusten dugun naturalakin, lehen zan hori, holan zan eta punto. Eta igual gure
primau gehiago egiten geben, beste gauza batzuk, ez? Por ejemplo, enpresan berdintasun hori, ero beste gauza batzuk. Baina dantzan, holanda eta holanda, punto. Ez geben, ez ipiten zalantzan, ero ez galdetu, eta ez ezerrez. Nire errazoia zian, nire betik mutilakin daue, eta ez da viablia. Baina orduan, inope zeben, movimentu ez. Orduan gero hasi zen, movimentu bat, Euskal Herri guztian, eta orduan, movimentu hortan, urten eben gero hemen ingu. Atzalde baten, ensaio baten aurretik, gatu ginala, ez dakit 5-6 neska, igual veteranak ginenak edo, taberna baten gatu ginen, da hartu gen papela eta boligrafua, eta hasi ginen idazten guretako zeintzu zian arrazoiak edo, hau aurre eruateko. Eta gero ensaio hortan plantea ben geben ja, arrazoi horreik era formal baten edo, plantea geben, eta hori aurre eruan bizala dano geukan garbi geixenak geuzen adoz. Gero zela eruan beste gauza bazan, esatzutena, erropa preparaiteko, raskera preparaiteko, gauzak iteko, hortako sortu den lantalde bat, eta... Oin, por ejemplo, neskak iten baldin badago dantza korpuseko egunian, eta guk esaten fenomeno. Hori izango litzake azkenean, brrrra. Osea, azkenengo txampatxua, azkenengo, jazta, jau gara. Baina hori bai, traje ofizialagin. Baidana neskazki izan, traje ofizialagin. Hori daia naturala. Neskak eta bestiek dantzaitia esatia gauza bada, nola, zela. Atzen baten, hainbat bosteun urteko lan bada. Orduan, egokikitu behar bada, hainbiako da, ondo pentsauta hozak. Orduan, erropak, nolako izan behar ziren neskanak eta mutilenak. Gero, beste alde batetik, nola izan bizian urraskerak. Gero beste alde batetik, zela konpondu egekien, beste detaile guztiak. Esan, inen bizu eta eroze motan urten guzu. Gauza bat, batek hori traje batekin, bestia. Dana homojoaren zidut eta ondo iztei. Guk nik konsulta geben jente bat badantzan aurrea dagoena, beste talde batzuk nola indauen. Kontuatu ginen, gauza desente landu biziala, azteko ensaioak 2016an edo hasi ginen mugiten da 2018 arte ez ginen lehenengo aldiz dantzan urten orduan. Batez be ensaiotan lanketa bat indizan. Jente gaztiak baki danak agostuta egongo zanek, baina jente edadikua ez egin izan. Atzen baten haik itzien fango, ez dira faten euren gaztiena baizik. Jente edadikuena o nere gana. Orduan danetik egon zan, jenteak ondo ikustena eta ez eginak ikusten. Batzu eduke hain, bere puntotxu hori oso tradizional jentia nola harrapoko eben. Holako movimentu raro bat zeatik. Ez da, orduan movimentua inberra gaulako. Baina segiran ikusi geben dantzataldian eta baita herrixan jaso geben erantzuna oso positiboa izan zela eta orduan alde hortatik ez geukan bildurrik. Bape problemarik ez dago. Batekin, ni adibidez inoken ez zarratu eta ezer esan kontra urten dutelako, alde urten dutelako. Egon dia, danok egon gara indu barriketa. Egiz izan da, prozeso honetan, mutilen laguntasun handixa eduki hauela ere bai, Ez da izan talde txiki baten proiektua baizik, talde daneko proiektua, talde osoko proiektua. Eta gero bai, hasi ginean kapitaina Inigo Salabea, eta BAP gertutik lagundu eta bultzatu eskun hori aurrera eta aten orduan. Neskak euren lekua indikau egin, bihar damuan, guk mutilok ingen gauza bakarra da eurari entzun da eura bigarren horri alik eta zera honenean erantzuten saiatu. Ezatik, azkenean aldatu ez du aldatu, ez ergu beti garri jaeten gu gura bena zala,
behatziko hortan, dana igual mantenikia, bakarrik dantzarixak, behatzi horren barruan dauzen dantzarixak, dantzari horreiri sexu ez beiketia, mutila izan edo neskia izan, behatzi dantzari urtetia. Eta ez du ez dantzaik, ez erropaik, ez erraldatu. Bakarri hor, behatziko horretan, eskak baita sartzia. Korpus asteburua gainean, dantzei azken ukituak ematen dihardute Oñatiko dantzariek. Aurtengoa gainera, ez da edozelako hitzordua izango eurendako. Hainbat emakumek ere egingo dute dantza. Gu lehenago azten gara dantzak preparatzen o ensaiatzen korpusa baino ez dakit 3 hilabete lehenago edo. Eta ez dakigu zeinek dantza egingo hauen azkenengo astera arte. Orduan azkenengo astian esaten dute bai ostiral zapatu eta bai domekan zeintzuk egingo hauen dantza. Eta bai akordaien naiz azkenengo ensaio hortan Sanoskunian zeintzuk egingo hauen dantza ilusioak inartu gela, ez norberak behar urten bizalako, baizik eta benguan neskak urten biginelako eta gainera prepauta gauzelako hortako. Neri eta beste bateri tokausakune dantzaikia, baina berdin eben zeinek ikien eben dantza baizik eta importantiena zen hori emakumeak urten ziala lehenko aldiz gero bata ero bestiari tokaitea azkenean kasualidadia, ero gutxien importabuena da, baina importantiena da kanbixo hori emun zela eta aurrera pauso hori emun zela. Eta nik uste dut hori orokorrian postasun handiz hartu zela eta harrera hona eukio bela eta jenteak oso pozik hartu debela. Niretako oso emozionantia izan zen ikustea neskak dantzan. Eta gero ne premio bebetia, zatik, juntoitzen ginean danok, eta joan, eta ez dakiz eta ni arro sentitzen nintzen, ikustia dantzan, eta gaina bezalako kaiua mune behin, ze dia dantza oso gogorrak, dia duguinak ensaio asko, eta niretako oso gogorra dia, eta oso kaiu ona mune behin. Osa, beste dantzarixa moguan, igual. Oin, lehenengo eguna ikusi nebenianan neska bat dantza egiten eta Oñatiko akoratzen ez nire etxe aurrian, hori zapatutan faten dia auzotik auzo, eta zapatu iguardixan, o arratzaldian, orduan malko batzuk urten oztain. Bai, zatik azkenian hori sentimentu hori, igual jente danotzat esan dugu, ze ondo naturala eta, baina hor pitima barruan egon garienak, hori, emozio puntotxo bat gehiago. Unkigarrixa izan da, oso gustora eta oso posi gauzen injulanakin eta urten dian emaitzakin. Gauza asko pasaudia, urduritasunak, bilurra, baina ikusitia zela fandan, gustoa. Ondo, gogorra hasiera, baina oso pozik, oso posila bukatuta satisfazio handia. Gaina, ostiral hortan ikastetxetako umedanak egoten dira ilusio berezixakin ez, dantzaixe itxoiten. Eta txataztuko inoiz ikastolako patixoko sarreran, aldapia jaiten, umiek eurak dakoin ilusio eta nerviosismo hori dana nahaztuta transmitiken dutzue, eta zuia etxetik dakotzun nervixo danak nahaztuta oso sensazio politia jaso gordenen eta goguan dakot hori. Gaina urte hortan espezialagoa izan zen, ume irakasle danak ikusten zian oso bereziki emozionauta Nikola jaso nuen mentzat. Zapatu goiza niri personalki asko guztia izat baita motibua izaten da. Eta han lehenengo aldiz neskak dantza inostian, akordai naiz gu baino nausixauak dian neskak etorri ziala eta Eurape ikusten zebela emozionauta ez, eta Eurape besarkaketan dantza inegin neskak eta hori. Ez dakit igual, prozesioa bukaketan danean, dantzataldeko kide danok itxoiken du dantzarixak etorteko Santanan. Eta
eski oso ondo akorde genez, bukatu gebenean zela sartu ginen Santanara eta eusen danakan itxoiken txaloka eta hori bai esan zen momentu unkigarri bat igual, bai. Bukatu zanean eta lagunan aurpegixak eta ikustia eta besarkadak eta bai ondo. Oso ondo fan zan, jentiak respondio ineben, eta respondio momentuan, zilekie beste gauzaik izan. Nik izakotutena da, jentiak ezan konturatu askok, neska dantzaiken ipez. Beste batzuk konturatu zeiamu, eta begira hon zeiamu beste batzuk, baina neska dantzain zuiala, balako txe, jentia danerako da. Neu pentsako hain diskreto fango zani. Bai, nik uste dute naturaltasunez bizitzako zeo zer izan dela eta ondo. Ni niri pertsonalki inok ez toztezan kontrakorik. Aldean eta moura egongo zan baten bate, ez dakit, ondo hartuko ezebena edo, baina nik uste dute orokorrian harrera oso positiboa eta hori naturaltasunez injako prozesu bat izan dela eta herrixak be hola bizi izan dauela. Neri oso ondo betzaixat, atzenian uste dut ordua beha jaudala, bikin bat bai emakumeak eta gizakumeak berdintasun punto batera aldeitiko. Oso ederto, betzaixat bi bintzat agertu dira, eta hurren gurtien bebestatu turnoko dago eta oso ondo. Gaur egon berdintasun nahi behituta, niu inkluso uste dut lehen hautik izan bizala, baina, sekul ez da berandu eta oso ondo ikusi dut. Bai, herri batzutan gizu horrean dira burruko baino gehiago, neko gatazka latza eta urte askoan da oinea gauza ez da bierda man konpondu. Herri konservadore familia aukidu oinati horrek ez da, eta beste batzu berriz oso gu baino liberaloak izan dira, papelito teoizan, baina justu jente gehixen nahi bintzat ondo petzu sekola. Guia behin lehenengo urteko asteburu hori pasau zanean, gure artean komentatzen ganez, zelako ondo urten dana, jentia zelako ondo hartu euskun, zelako posik, eta gube oso posik injako lanaz eta eukitxako emaitzakin. Nik esango neke, korpus asteburua bai dantzari xandako, bai oinati arrorondako badala, kalenda isuan markauta dauen asteburu horretako bat ez, eta orduan zentzu honetan aldaketa hori emun izanak badala ikusgarrikasun aldetik aurrera pausu importante bat. Baina hau etorri dan moura, nik uste dut hau hasieria besterik ez dela eta azkenian honek balixo izan dauela zea hori pizteko edo, baina etorriko diala aldaketa gehiago, etorri bihar dialako. Antza mailan, ondia moan mutilek alde batetik eta neska bestetik, igual izango dela esatia, oin dantzaixa gauzta. Pikimat, sentido hortan, ez da? Nik uste dut idealena, hori, dala hartzeia dantzarixak dantzari moduan, eta ez, urten dia binezka aurrenguan, lau, hori ez, noizbaiken urten bia badia binezka eta sei mutiko, urten iken dia, eta noizbaiken urten bia badia zazpinezka eta mutiko bat, idealena hori litzake ez. Gure objektibo hori da, ez pentsaikia zema mutila zema neska hausen baizik eta behatzi dantzari urtetia. Ez importa mutia honeskia. Ez da ez izateik. Eta ni uste oso gutxire, mendik oso gutxire, bai. Bai, goleke eta nik uste egongo dela. Azkenian normala da, mutiak eta neska gauz. Neska gainea gehiago mutia baino momentu honetan, gero ez dakit ez izango da, baina bai aldaketa hori oso posiblea ikusten dut. Eta zeatik ez, baina horretarako izan bida, onena. Kapitaina izan bida, onena. Ez izan bida dantzari bat, berdin da ze genero euki. Eta nik uste dut natural hori izan dela, emetik aurrera, dantza egiteko ez dauela generorik, da onena. Onena eta onena.